Mugak Zabalduz karabana ostiral honetan uztailaren 14an Melillarako bidea hartuko duen ekintza bat da, ez? Estatuko hainbat lekuetatik autobusak aterako dira. Guztira 400 pertsona joango gara Melillara, 400 piku pertsona, Euskal Herritik 200 pertsona bidean hainbat ekintza politiko eginez, azkenean hegoaldeko mugan dagoen egoera salatzera, gobernuek eta instituzioek apoiatzen ari diren legeria salatzera eta han gertatzen ari diren giza eskubideen urraketak ikustaraztea, ezagutzera, gero hauek salatu ahal izateko. Esango nuke, karabana hau dela Euskal Herriko hiritarren beste ekintza bat gehiago, nolabaiteko indarra edo alde batetik erakutsiz eta bestaletik ere egoera jasan ezin hau aldarrikatzeko. Hau da, estatuek ez dute zer egiten, eta egiten dutena da atzerritartasun legedia martxan jarri, etorkinak kanpoan mantentzeko eta bestaletik asilo politikak ere egiten dutenak da milaka eta milaka pertsona, gizon eta emakume gure Europa eraiki genuen fortaleza edo zentzu honetatik mugaz kanpo mantendu. Ostiralean abidatuko gara bakoitza bere herritik eta egingo du lehenengo geldialdia Nafarroan Bardeetan. Bardeetan apur bat industria armamentistikoa eta militarizazioa salatzeko eta egingo dugu gerraren kontrako ekintza bat. Horren ostean Madrilera joango gara, Kongresuaren kanpoan ekintza bat egiteko, azkenean han erabakitzen dira politika asko eta orduan horiei ez gaudela horrekin ados esatera. Eta horren ostean jaitsiko gara Andaluziara. Andaluzian egingo dugu Sevillan geldialdi bat, Sevillan eta gero Tarifan eta Algecirasen. Eta han CIE, Centro de Internamiento Extranjeros horretako batera joango gara, zelan hauek kartzela modukoak diren eta hauek salatzera. Horren ostean Malagara goaz, bertan bebai ekintza politiko bat egingo da, salatuko da bebai zelan han dagoen kontzertinak eraikitzen dituzten fabrikan dago, eta orduan hori salatzera eta hortik hartuko dugu itsasontzia Melillara. Melillan 3 egun emango ditugu eta gero Melillatik bueltatuko gara Almeriara, esplotazio egoeran daude pilo bat langile eta egoera hori salatzera. Eta gero hortik bueltan etxera gatoz berriro. Bai hauek eta muga hauek Estatu Espainoleko territorian eraikita dauela, baina hala eta guztiz ere muga hauetan ez dela inolako giza eskubiderik ezagutzen eta ez da asilo politikak ere ezin direla han aldarrikatu. Aurten 2017ko urterako lehenengo 6 hilabetetako datua dira 2000 pertsonatik itota gora dauzela Mediterranean azkeneko hamarkadan 10.000 gutxi gorabehera izan da, ez? Gehien bat gizonak izaten dira esian salto egiten dutenak, edo gizonak dira gehienak bebai pateretan Mediterraneoa zeharkatzen saiatzen direna, baina datuek esaten dute emakume asko bebai badaudela euren herrietatik ihes egiten eta Europara heltzen saiatzen. Gehienek indarkeria matxista salatzen dute bidaian zehar, euren gorputza saldu behar izaten dute, edo askotan bebai mafiek hartu egiten dituzte sexu salerosketarako, eta azkenean denon egoera oso larria da, baina emakumeena latzagoa izaten da. Hemendik aprobetxatu nahi dugu ere esateko auzo gehiagotan eta Bizkaiko eta Euskal Herriko hiri gehiagotan behar ditugula plataformak eraikitzea, ongietorri errefuxiatuak plataformako taldeak eraikitzea, eta bestaletik ere instituzioei, jaurlaritzai eta Bilboko udaletxeei eta beste instituzio batzuei izan nahi dieguna da, ezin dela alde batetik asiloko jentea errefuxiatuak jasotzen ditugula eta bestaletik politika arrazista laguntzen dituzten neurri ezberdinak mantendu. Melillara goaz hango errealitatea hurbiletik ezagutzera, baina hori egiten dugu bebai, han dauden pertsonei aldugun heinean esateko guk etsaiak ez garela, etsaiak beste leku baten daudela eta elkarlanean herri hobe bat sortu eta posik bizi.